Euskalgintzaren Kontseiluak hizkuntza eskubideekin lotutako azken epaiak izan ditu ardatz gaur goizean. Larritasunaren aurrean mobilizazio soziala ezinbestekoa dela adierazi du Kontseiluak eta horregatik azaroaren 4ean Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera deitu die euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei. Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusiak adierazi duenez, euskararen biziberritze prozesuaz harago milaka herritaren bizitzen bizigarritasuna dago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala, bizikidetza funtsean. Kaixo eguerdion, Euskalgintzaren Kontseiluak bere bazkideekin eta beste hainbat eragilerekin batera agerraldia egin du EAEko Justizia Auzitegi Nagusiaren aurrean euskararen aurkako ebazpenak argitzeko. Gaur goizean Idurre Eskizabelekin egin dugu hitzordua eta honakoak dira berak esandakoak. Geruza batean baino gehiagotan eragiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntz eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntz eskakizunak baliogabetzen ari da. EH Bilduk 60 neurri proposatu ditu lehenengo 6 hilabeteetarako lurraldearen erronkei erantzuna ematea dute helburu nagusi. Proposaturiko neurrien artean, Eva López de Arroyabek Arabako Aldungaiak honakoak aipatu ditu besteak beste. Egoitzetako plazak ituntzeko doru araua sinatzea eta zerga arloko premiazko aldaketak egitea. Gure herrialdearen etorkizuna bermatzeko eta Arabarron bizikalitatea hobetzeko programa da gurea. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Gure herritarrei hobeto bizitzeko aukera emango dieten proiektu eta politika publikoak abiaraziko ditugu. 4 erronka, proiektu oso bat eta sendo bat eta 60 neurri premiaz hartzeko. Horrekin batera, EH Bilduko Aldungaiak balioan jarri du premiazkoa dela arazoei erantzun bat ematea. López de Arroyabek azpimarratu du lehenengo 6 hilabeteotan helduko dietela arazo horiei. Hortaz, argi dago soluzio berriak ditugula, Arabak dituen erronken aurrean. Baina, erronketatik haratago eta krisiaren ondorioz, premiaz erantzun behar diegu gure herritarrei. Horregatik, lehen 6 hilabetetan herrialdea beste norabidean jartzeko premiaz hartu beharreko lehen 60 neurriak eta zerrendatu ditugu. 16 arlotan hartu beharreko 60 neurriak. Bestalde, hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango da abalekin. Aiara Durreta. Madrilgo Ministroen Kontseiluak onartu du hipotekaren 20%ari aurre egiteko abalak egitea ahalbidetzen duen neurria eta nork eska ditzake adingabeak dituzten familiek eta 25 urtetik beherako gazteek. Abalek ez dizkiete kosturik eragingo onudunei eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahalko dute. Gainera neurria beste 2 urtez luza daiteke. EH Bilduko lantalde feministak araudi bat proposatu du alardea Hondarribian berriro publikoa izan dadin. Desfilean ezin dela inor diskriminatu argi zehaztu dute eta arau berri honekin alarde mistoa lortzea espero da laster.
eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Azkenaldian euskararen normalizazioaren eta biziberritzaren aldeko neurri eta politikak kolokan jarri dituzten sententziak jaso dira epaitegietatik. Eta eskuhartze judizial hauekin desadostasuna agertzeko, udazkenerako manifestazioa deitzeko agerraldia egin du Euskal Herritzaren Kontseiluak. Eta bertan izan da Aiara Durreta lankidea, zer gehiago dakigu. Euskararen kontrako oldarraldia salatu dute 100 gorako norbanakok eta hainbat gizarte eragileek. Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Bilbon eta bertan 100 lagunek kezka agertu dute Euskararen biziberritzea helburu duten neurrien kontra auzitegietatik jasotzen ari diren sententzia multzoaren aurrean. Salatu dutenez gainera epaitegietatik hartzen ari diren erabakiek atzerapauso handiak ekar ditzakete. Hala Kontseiluak azaroaren 4an manifestaziora deitu du hizkuntza eskubideen alde eta oldarraldi judizialaren kontra. Dei egiten diegu euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Euskarari lotuta azken egunek bestelakoak utzi dizkigute. Euskal filologia mantentzeko eskatu dio Euskaltzaindiak Espainiako gobernuari. Aiara. Euskaltzaindiak gutun bat bidaliko dio Pedro Sánchez Espainiako presidenteari Euskal filologia berariazko jakintza arlotzat manten dezala eskatzeko. Izan ere, Madrilgo gobernua jakintza eremuak arautzeko dekretua lantzen ari da. Eta horren bigarren artikuluan zirriborroak, hizkuntza modernoak eta filologia hispanikoa, klasikoak eta antzinako mundukoak baino ez ditu aipatzen. Hala Euskaltzaindiak salatu duenez Euskal filologia, hizkuntza modernoen edo filologia hispanikoen barruan jartzeak ez du inolako justifikaziorik. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango dituela iragarri du Espainiako gobernuak. Adierazi dutenez, adingabeak dituzten familiei eta gazteei zuzenduta dago ekimena. Etxeko hipotekaren 20% ordainduela izango da abalekin. Hipotekaren sarrera ordaintzeko abalak emango ditu Espainiako gobernuak. Adingabeak dituzten familiek eta gazteek eskatzeko aukera dute. Abal horiek ez dute kosturik izango zurdunentzat, eta 2025ko abenduaren 31 arte eskatu ahal izango dira. Baina beste 2 urtez luza daitezke. Eskatzaileek 37.800 euroko diru sarrera izan dezakete gehienez jota. Eta bikoteak izan ez gero, 75.600 euroko diru sarrerak baino txikiagoak. Etxeko hipotekaren 20% ordaindu ahal izango dute abalarekin, eta horiek eskatzeko epea zabaldu dagoeneko Espainiako gobernuak. Hori bai, abalaren denbora 10 urtekoa izango da. Bestalde, maileguak ezin izango du etxearen balioaren 100% gainditu. Bestetik, Nafarroako hainbat kolektibok etxebizitza duin aldarrikatzeko manifestazioa deitu dute Iruñean larunbatean. Bizi baldintzen okertzearen aurrean hobekuntzak ekarriko dituen berehalako eta epe luzerako neurriak eskatuko dituzte. Alokairuaren prezioak ito egiten gaitu. Etxebizitza guztiontzat, lelopean mobilizazioa iragarri dute Nafarroako hainbat kolektibok larunbatean. Etxebizitza duin bat eskuratzeko zailtasunak edo ezintasunak dakarren arazoa salatzeko helburuarekin.
Egungo sistemak oinarrizko eskubideetako bat negozio bihurtu duela nabarmendu dute ohar batean kolektiboek. Gaineratu dute ere, alokairuaren prezioa garestitu egin dela azken urteetan, eta biztanleriaren diru-sarrerak ez direla proportzionalki hazi. Hortaz gain, datu batzuk ere zabaldu dituzte. Hala nola, Iruñean eta eskualdean etxebizitzen prezioak 122 egin duela gora azken 5 urteetan, eta Nafarroako osoan 152. Errate baterako, 2018an alokairuko etxeek 161ek 300 eta 600 euro bitartean ordaintzen zuen hilean. Gaur egun, 154 600 eta 1000 euro bitartean ordaintzen du. Gazteen egoera salatu dute ere bai nabarmenki. Nafarroko gazteek alokairua ordaintzeko soldataren 170 erabili behar dute eta hala, gizarte klase pobretuen bizi baldintzen okertzearen aintzinean, hobekuntza nabarmenak ekarriko dituzten neurriak eskatuko dituzte larunbatean izanen den manifestazioan. Bizkaiko metalgintzan hainbat greba egin zituzten udazkenean lan hitzarmena berritzeko negoziazioaren testuinguruan. Orain, mobilizazio horietan parte hartzeagatik ikertu gisa deklaratu behar izan dute langile batzuk. Eta sindikatuek agerraldia egin dute gaur auzipetuei babesa adierazteko. Aiara. Bizkaiko metalgintzako 10 grebalarik deklaratu behar izan dute Barakaldoko epaitegietan, Bizkaiko metalgintzako piketeetan eta mobilizazioetan parte hartzeagatik. Gainera, maiatzaren 15ean beste 2 grebalarik deklaratu beharko dute auzipetu gisa. Hala, goizean LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, CNT eta CGT sindikatuek agerraldia egin dute ertzaintzaren muntai poliziala salatzeko eta horrez gain, ehundik gorako langilek babesa adirazi diete auzipetuei. Hala, FEDEN patronalak eta Eusko Jaurlaritzak grebak kriminalizatzen dituztela salatu dute langileek zein sindikatuek. Gaurkoan, Barakaldoko epaitegiaren aurrean, Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikala mobilizatu gara, deklaratzera deituak izan diren grebalariei sostengu osoa emateko. Zentzu horretan argi eta garbi utzi nahi izan dugu, greba ez dela delitua, langile klasearen eskubideak defendatzea ez dela eta ez dela inoiz delitua izango, eta zentzu horretan gure sostengu osoa adiskide guztiei, eta jarraituko dugu zentzu horretan ere borrokan, behar den heinean. Eta plataforma bat sortu dute oinarrizko errenta unibertsala bultzatzeko. Iazko maiatzean Eusko Legebiltzarrak atzera bota zuen egitasmoa, baina jarraitzeko asmoa agertu du taldeak. Nabarmendu dutenez, Euskal Herrian pobrezia eta desberdintasun soziala areagotzen ari dira. Pasaren urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu Euskal Herritarrak eta batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak dirau eta azken asteotan bero handia egin du. Testuinguru horretan badira neurriak hartzera hasi direnak. Zoiako udalak datozen hilabeteetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den ur gabeziari aurre egiteko arduraz jokatzeko eskatu die bizilagunei. Lorategiak ez ureztatzeko eta igerilekuak ez betetzeko eskatu zaie hain zuzen. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia halakoxa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote.
Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere, temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere, ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Erribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Erriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, ez dugulako prezipitazio handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenare begira forrajean dagokionen. Testu inguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan ta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Hondakinen testuinguruan Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. 3 aste baino gehiago hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egonda, matxura baten ondorioz. Hondakinen webgunean ikusi daiteke Zubietako erraustegia berriro hasi dela elektrizitatea eta emisioak sortzen. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda 3 bat astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Egunero hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 3 astetatik balorizazio energetikoa 0 izan da eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Astearte honetan astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 tona hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,69ko balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akats ere izan dira bertan. Besteak beste labe galdaretan, 2 errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gora berekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, hala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testu inguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Eta lankidetzarako hitzarmena sinatu dute Eusko Ikaskuntzak eta Nafarroako Udal eta Kontsejuen Federazioak. Honen bidez, tokiko administrazioari buruzko azterlanak sustatu eta despopulazioaren aurkako proiektuak eskainiko dituzte.
erakunde hauen arteko harremana uztartzeko, sustatzeko eta batez ere Nafarroako udalen esku eta kontseiluaren esku usteko esku ikaskuntza momentu honetan aurrera ematen ari den proiektu askotarikoen edo horiekin behintzat harremana izatea, bai berrikuntza sozialari dagokienean eta baita ere Nafarroako lurralde garapenari dagokienean. Eta dagoeneko aurkeztu dute aurtengo Sanferminetako kartela. Iruñean errotatutako 4.110 pertsonek eman dute botoa eta 10 kartel finalisten artean bada irabazlea azkenik. Ikus dezagun. Eta ekainaren 8an, Kalde Arteren 17. edizioa itzuliko da Gasteizera. Bertako eta beste herrialde batzuetako 35 arte konpainiek 71 ikuskizun eskainiko dituzte ekainaren 8tik 11ra. Ekitaldiak Gasteizko erdigunearen inguran izango dira, Armentiako basoan, Memoriaren plazan eta aurten ere Europako jauregian antolatuko dira ekitaldiak. Helburua Euskal Kaleko artea bermatzea da, gainera edizio honetan euskarazko ekitaldiak ugaritu egin dira. Eta Eusko Zenoa jaio da, kultura astintzera datorren plataforma independentea. Ana Gazpiok plataformako diseinatzaile estrategikoak, honen nondik norakoak eman dizkigu. Alde batetik hitzak izendatutako artefaktu bat, hau da, egunerokoan sortzen diren errealitate berriekin bat etorriz, hizkuntzaren bilakaera islatu nahi duen bilduma berria. Baina gero, gure Instagramean ikusitzakezue zein hitz desagertarazi eta zein sartzea proposatu dugun. Gero beste batetik munduratzeak egiten ditugu, hau da Euskal Nortasunen inguruko hausnarketa kolektiboak non lanabes nagusia entzute aktiboa dugun. Orain arte 2 munduratze burutu ditugu, bata oinarri, adin eta esperientzia anitzeko Euskal Herriko pertsonekin, eta bestea Euskal Diasporako hainbat pertsonekin. Jada, hau izan da Javi Riberorekin egin dugun proiektuaren abia puntu, ez? Eta azkenik gorpuzteak deitzen diogun tangibilizazioak ere egiten ditugu, hau da Euskal kulturaren protagonista berriak irudikatzeko interpretazio sortzaileak. Eta kiroletan, bueltan da Zegama Izkorri mendi lasterketa. Igandean jokatuko da mundu mailan ezaguna den Zegamako mendi maratoia, eta ia 510 korrikalarik hartuko dute parte eta beste hainbat voluntario ere lanean izango dira mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari.
Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait zegama izkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortsal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortsal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da boluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama izkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortsal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendireura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garei nagusiak izango, Ezkilean Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburua Zegaman. Denen ahotan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoei dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegama izkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Idurre Eskizabelekin egin dugu hitzordua, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiarekin. Amabiterriak iritsi direla heldu zaigu elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, ondo etorri gurera. Eta tira, adierazpen bat zabaldu berritan etorri zara gurera, izan ere, ikusten gabiltza ez, azken aldian berezekin, naiz eta aurretik ere bat horren kontua baden Euskararen biziberritzaren aurkako epaiak geroz eta gehiago, dobintzat bat abestaren atzetik iristen ari zaigula, ez horixe irmoki gaitzetzi egin duzu gaurkoan, eta ez hori bakarrik baita mobilizaziora deitu ere ez, honen aurrean oldarraldi batez hitz egiten gabiltza, zer da ba Euskaldunok kontu honekin pairatzen gabiltzana? Bueno, esango nuke geruza batean baino gehiagotan erakiten duela honek. Batetik eta nolabait oinarrizkoena da epai hauek unean bertan egiten ari direna dela, baliogabetu administrazio publikoak euskaraz zerbitzua emateko, hau da, milaka herritarren hizkuntz eskubideak betetzeko zerbitzuak edo arautzeak hizkuntz eskakizunak baliogabetzen ari da. Orduan, lehendabizi pairatuko duguna da, zerbitzu hori, lehendik ere, askotan sortzen badira gatazkak eta egonezinak, euskaraz bizi nahi dugun hone artetik, zerbitzu horiek euskaraz jasotzeko aukeriarik ez dugulako, hori areagotu egingo da. Badauka, bigarren efektu
bat, eta da nolako epaiak etortzen ari diren ikusita, hizkuntz politika ausartagoak egin nahi dituzten administrazioetan, naiz eta horretarako eskumena eduki, eta adibidez orain konstituzionalean dagoen udal legea zeinak oso kontsentsu handiz onartu zen Eusko Legebiltzarrean, irikitzen ditu ateak eta proposatzen du, ez? Udal administrazioak edo tokiko administrazioak euskaraz funtzionatzeko urratsak egitea, holako hizkuntz politiketan halako jauziak egin nahi dituzten administrazioetan murrizte efektu bat sortzen du, ezta? Beldur bat eta mehatxu horren aurrean oso konservadore jokatzeko joera. Eta orokorrean bada nolabait orain arte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako euskararen aldeko hizkuntz politiketan geneukan zutoin nagusietako baten eraiste prozesua. Eta hori oso arduragarria da. Eta azkenik gainera arduragarria da une honetan, 2023 honetan, orain daukagu gainera euskararen lege bat 1982koa, 40 urte pasatu dira ordutik, gurea bezalako hizkuntza gutxitu batentzako erronkak aldatu ezezik biderkatu egin dira, eta beraz bestelako hizkuntz politika batzuetan pentsatzen aritu beharko ginateke, jauzi bat ematen aritu beharko ginateke, eta dinamika hone guztiak eramaten gaitu atzera, bai? 82ra, 2040ra ordez. Orduan, eragina handia dute eta gainera zoritxarrez geruza askotan. Bai, ez, gainera aipatu duzunez, ez, azken aldiko oldarraldi hau, ez, arlo juridikotik iristen ari da, ala ere, ez, politika bera ez, izan duen denbora luzatik, eta, bueno, azaltzen dizkigun beste behar batzuetatik erronkak baziren lehenago ere, euskari dagokionez, zerraitik ari dago gertatzen honetan edo zeri dagokio, ez, azaldu duzun, bueno, gauzen kateatze hau. Bai, guk gaur irakurri dugun edo Euskalgintzaren kontseiluak plazara ekarri duen adierazpen horretan, oldarraldi judizialaz aparte, oldarraldi mediatikoa eta oldarraldi politikoa ere aipatzen ditugu, ezta? Ze epaiak daude, baina epai horiek argudiategi batean oinarritzen dira eta ikusten dugu oihartzun mediatiko bat eta horren ondorioz oihartzun sozial bat ere badutela, ezta? Orduan, zergatik momentu honetan hainbeste? Hori da nik uste jende askoren buruan dabilen galdera, nik ez daukat erantzun argi eta zehatzik, esango nuke gauza askoren konfluentzia gertatu dela une honetan. Batetik, administrazioan bertan egonkortze, ez Espainiako gobernuak agindutako lanposten egonkortzen bidetik, halako lehiaketa edo egonkortze hoietan norbanako asko daudelako implikatuta, enpleguaz ari gara eta hor katramilatu daitezke gauza asko. Bestetik, uste dut sektore politiko batzuek, eta hori ez da berria, ikusten dutela botoak arrantzatzeko gune bat hizkuntz politikan, eta gainera euskararen aldeko hizkuntz politikaren irakurketa oker bat eginez, ezta? Nolabait eramanez administrazio publikoan lanpostuak eskuratzeko enplegu eskubidearen kontrako auzi bat balitz bezala. Hau da, nolabaiteko argudio politiko bat urtetan eduki dugu hor gainean. Momentu batzuetan ateratzen dute indar gehiagoz eta beste batzuetan gutxiagoz, baina hor badago kontinum bat. Esango nuke momentu honetan oso modu intensiboan dagola, eta hori, ez dut uste, batzutan esaten da estrategia bat, ez dakit, ez naiz hainbesteraino iristen, ikuste du gehiago konfluentzia dela, eta ez dezagun ahaztu gure jendartean badagola ondoko korronte bat euskararen bizi berritzea nahi ez duena.
Bai, ez, horren erabilera politikoa batetik, eta tira ez, agian jurisprudentziak hori lagundu dezakela, bestetik ager daiteke, azkena bai Uli Azpikoa, Erandiokoa zen, eta tira hor ere hitz egiten zenuten ez, naizta esan duzun bezala agian estrategia batez hitz egitea, ez, lartsu izan daiteken horren arira bai premisa faltsu baten inguruan, ez? Zer premisa faltsu da hori? Bai, hori oldarraldi judiziala nolabait ari da, oinarritzen honen gainean, baina premisa faltsu hori ez da oraingoa. Eta da lanerako eskubidea eta hizkuntz eskubideak kontra jartzea, ez da? Lanerako eskubideaz ari bagara arlo askotaz hitz egin beharko genuke, baina zoritxarrez, gure jendartean hizkuntzaren bueltan txirikordatu da sektore batzuetatik ia beti. Eta lanerako eskubideen baitan, lan eskubideen baitan sartuko litzateke baita ere, besteak beste, euskaraz lan egiteko eskubidea, ezta? Esan nahi dut, gaur egungo legediak nolabait bermatzen duena, edo bermatzea helburu duena da administrazio publikoarekin harremanean herritarrek gutxieneko berdintasun bat izan dezatela euskaraz bizitzeko hautua, euskaraz diren herritar horiek, ezta? Baina alde hortatik ere murritza da legedia, ezta? Ze lan eskubidez ari bagara, lanean guardazten garen hizkuntzan aritzeko eskubideaz ere aritu beharko ginateke. Eta gainera hori, sektore batzuek hortara eraman dute, ez? Lan eskubidei izendapen zehatz bat egitea, badirudi, ez? Gainera bitxia da, ez? Administrazio badirudi eragotzita dagola, administrazio publikoan lan egitea euskaraz ez dakienarentzat, baina iaia euskaltzain mailan ez dakienarentzat, ez? Iruditerian hori da bultzatzen dena edo itxatxi dena errealitatea hortik oso urruti dago, ezta? Eta gainera, enplegu publikoaren helburua zerbitzu publiko bat ematea da. Hau da, enplegura berdintasunean irisbidea izatea hori guztion eskubide bada. Baina enplegu horiek badute ezaugarritze bat. Eta ezaugarritze horren barruan dago zerbitzu hori behar bestela ematea. Bai, ez, gainera oin eskubidez gabiltzala epai hauek irakurri ditugunean, ez, horre euskara bera nun kokatu izan den oso eztabaidatsua izan da baita ere, ez, euskara eta erdara edota gaztelania kasu gehienetan, ez, nola, maila batean gora bera, nolako hizkuntza tira mailak eurak badira, ez? Eta hor gailendu egiten da denbora osoan, ez? Erdara bera, esaten duzun bezala, ez? Hizkuntza eskubideak bere hortan beste batzuk direnean, horri nola erreparatzen diozue? Hor, ulertzen dizudanez, mailaketa horretan, epai hauetan guztietan lehenesten da eta azpimarratzen da guztiok jakin beharreko hizkuntza gaztelera dela, ezta? Eta horre ere, gainera, lan eskubideen eta gainera badago diskurso bat euskararen aldeko politika hauek edo eskakizun hauek nolabait kaltetzen dituztenak gure jendarteko sektore zaurgarrienak direla esaten dutenak, ezta? Hor, nolabait azken boladan gainera migrazioari egiten zaio, apelazio zuzen bat edo hori ekartzen da, ezta? Hor badago, migrazioaren parte handi bat Euskal Herrira datorrena, euskarari gabe, noski, baina gaztelerarik gabe, baita ere, ez? Eta inork ez du auzitan jartzen, jende horrek administrazio publikoan lan egiteko gazteleraz jakin behar duenik, ez? Oda, zaurgarritasunez hasten bagara, ez, zuk diozuna, ez? Ze konsiderazio diferentean jartzen ditugun bi hizkuntzak eta gainera ze konsiderazio desberdinetan eta gainera legediari kontra egin, ez biak direlako ofizialak, ezta?
Eta alako epaiak iritsi zaizkigunean ez administrazioari begira, edota agian ez Eusko Jaurlaritzan bertan fokua jarritan nola baloratzen duzue, hori ez epai hauetaz hitz egiten izan dutenean egin dituzten adierazpenak edo ez zer bota duzue hor faltan? Bueno, batetik nik uste dut badagola erakundei dagokiela gure ikuspegitik behintzat aitortza bat egin beharrean gaudela eta da epai hauetako gehienak epai hauetako gehienen kontra helegiteak jarri dituztela. Dudarik gabe uste dugu hori badela bide garrantzitsu bat adierazten duelako administrazio hoie badutela konfiantza bat eta konbentzimentu bat horre egin duten lanarena Erandioko udalak berak iragarri du, Barakaldok, Uliastiko kasuan Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokion epai bata, beraz Gipuzkoako Foru Aldundiak ere erantzun du. Orduan, gure ustez, naiz eta gero badakigu auzitegiak momentu honetan zer diren eta alde horretatik ez daukagu konfiantza handirik. Baina adierazpen moduan, jarrera moduan, konbentzimenduaren ondo egiten ari garenaren transmisio horretan uste dugu importantea dela. Eta orokorrean, esango nuke, badagoela gauza bat eta da zuhurtzia bat, guk nahiko genukeena batzutan kontzeptuak argiago adieraztea, kezka argiago adieraztea, baina esango nuke kezka egon badagoela. Eta planteatzen ez dauden erronkei begira, hitz egin duzu hor tarteka zeintzuk diren prest ikuste dituzu administrazioak horiei heltzeko edo ez bada erronkaren bat kontseilutik ez ikusten denan bere biziko presa izan dezakena agian. Guri transmititu zaiguna da, eta galdera hauek ziur aski beraiei egin beharrekoak dira gehiago, beraiek ere martxan ari direla, autonomia erkidegoko administrazioa ari naiz, gainera batzutan ahaztu egiten zaigu, ohituta gaudelako, gorputzak ohituta dauzkagulako gehiago egoera batzuetara, baina Nafarroan ere izan direla, halakoak bat baino gehiago. Autonomia erkidegoan Jaurlaritzatik jakinarazi zaigu eta jakinarazi du lanketa bat egiten ari direla, legealdetiko lanketa bat. Hor guk eta guk ere ari gara lanketa hori egiten legealdetik zein izan daiteken bidea ikusten eta legelariei kontsultak egiten, horretan adituak direnei, eta argi daukagu blindatze erabatekorik une honetan Espainiako estatuan, eta Frantziakoan ere, egun hauetakoa da, atzokoa edo Kataluniako udalei debekatu egin diela Frantziak katalana erabiltzea Ipar Kataluniakoei. Testu inguru honetan blindaje erabatekorik ez dugu ikusten, baina bai urtan urratsak ematea. Eta gure aholkularitza egiten diguten legelarien arabera hor bide egokiena eta zuzenena nolabait Kataluniako edo Galiziako eredua segitzea litzateke. Hau da, enplegu publikoan sarbidea izateko bi hizkuntza ofizialen ezagutza izatea. Hori litzateke nolabait biderik gotorrena edo berme handienak emango lituzkeena. Gainera, hor badaude, azken inkesta soziolinguistikoari erreparatzen badiogu, batetik ezagutzaren aldetik, belaunaldi berriak gutxieneko ezagutza horrekin badatoz, eta bestetik jarrerari dagokiola autonomia erkidegoko 4 biztanletatik 3 uste du, hala adierazi du inkesta horretan, administrazio publikoan lan egiteko euskaraz jakitea ezinbestekoa dela. Orduan, uste dugu blindajea hor legokeela.
Gainera, zentzu honetan, bazaudetela hainbat eta hainbatera gile, batzuk izan erakunde handietatik, edo txikiagoetatik lanean, hala ere horrek ez du etenten, edo ezin du eten, aurretik aipatzen genuen beste alor guzti horretatik, euskarari egin altzaizkion erasoak zentzu horretan, eta horren aurren mobilizatzeko deia, edo mobilizatzean garrantzia ere jartzen zabiltzate, kasu honetan Azoraren Laurako manifestazioa deitu duzu, ze importantzia du, guzti hau sustatzeko eta tira, egoerari buelta emateko mobilizatzeak. Gure ustez oso garrantzitsua da jendartetik, bultzatzea berme hau, hizkuntza eskubideen nolabaiteko bermatze, blindatze hau, nolabait horren gainean eskumena dutenak, senti dezatela herritarrentzako garrantzitsua dela. Askotan aipatzen da, euskararen, eta euskararen etorkizuna, eta euskararen etorkizuna izatekotan gu gara, etorkizuna eta oraina eta errealitatea, gure gorputzetan pasatzen dena, hiztunok egiten duguna, eta hiztunon bizi moduak eta bizi aukerak dira, ezta? Orduan hori presente eukitzea eta hori kartzea beste hainbat gairekin egiten dugun bezala uste dugu oso garrantzitsua dela. Horretarako jarri duzue zita, eta gainera egia da lehen tarteka Ipar Euskal Herria, eta lurraldetasun banaketa honetan Nafarroa ere aipatu duzula, zenbat mobilizazio ikusten gabiltzan, euskararen aldekoak guztiak, eta horrek bai ematen duela behintzat, hasta nazio ikuspuntu batetik aldaketarako edo aldaketak etor daitezkelaren esperantza. Bai, batetik adierazten du egoera prekario baten berri ematen du autonomia erkidegoan, baina zer esanik Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, baina egia da nolabait agenda soziopolitikoan hizkuntza auzia jartzen, hizkuntza auzi bada, beti euskara erabiltzen dugu, baina hemen hizkuntza auzi ari gara, hizkuntza bat baino gehiago bizi dira gure jendartean, bi nagusiki hegoaldean frantsesa eta gaztelera eta euskara, frantsesa eta euskara Ipar Euskal Herrian, eta hori egunerokoan bertan, sortzen diren ezin eta korapiloak nola bideratu, hortaz ari gara, ezta. Orduan, bai, importantea da hau ekartzea, agenda soziopolitiko horretara, eta beste hainbat gairi ematen diegun garrantzi bera ematea. Baina ez da Nafarroara begira esaterako aipatu duzu nola Bizkaia, Araban eta Gipuzkoako euskararen legea baden zarra, Nafarroakoa oraindik zertxo gehiago ere uste dut badela, Baskuentzaren legea ezagutzen bezala ezagutzen dena, eta hor badugu unifikazioa bera ondorio oso larriak eragin dituena hizkuntza eskubideetan, eta justu orain hurrengo datetan datozkegu mobilizazioak ere horrekin lotuta batoz, eta horrek ere noski badu importantzia. Bai, egia da Nafarroan gertatzen dena oso gauza bitxia dela, ez bakarrik hizkuntza baten normalizazio edo bizi berritzearen ikuspegitik, baizik eta herritarren eskubideen ikuspegitik, ezta? Nolabait herritartasuna, Nafarrei beren herritartasuna egikaritzeko parte bat Nafarroako administrazioak ematen die, ezta? Eta baldin eta 20 kilometro gorago edo berago jaio halako eskubide desberdintasunak eukitzea, egia esan, beste edozein alorretan ulerkaitza litzateke, ezta? Ez dakit, Lekunberrin sexu beroko pertsona batekin ezkontzeko aukera eukitzea, eta Iruñean
ez? Edo ez dakit laguntza sozial batzuk eukitzea lekun berrin eta Iruñean ez? Baina hizkuntza auziarekin hori gertatzen zaigu, ez? Oso kilometro gutxiko epean alderaketa handi bat gertatzen dela. Eta horrek noski gero badu bere ispilua nolabait euskararen biziberritze prozesuan, euskararekiko jarreretan, hau da, Baskuentziaren legeak ezarritako banaketa hori areagotu egiten du Baskuentziaren legeak berak, ez? Nolabaiteko balio performatibo bat ere badauka, ez? Errealitatea sortzen doa etengabe. Ez behintzat ikusten du mobilizazioetan nola geroz eta jende gehiago baden, ez? Hori aldatu nahian, beraz hori ere oso positiboa badugu. Eta euskararen etorkizunaz, euskararen normalizazioaz gabiltzala, ez? Horra agertu zaigu beste iskanbila txiki bat, ez? EAeko hezkuntza legearen baitan, ez? Hor valorazioak ikusi ditugu, ikusten gabiltza, ez? Egunetik egunera eragile ezberdinetatik, zuek apiril bukaeran okerrez banago, ez? Zabaldu zenuten zuen iritzia, eta hor ez titularra botatzearen edo bada nola euskara gehiago, ez? Faltan somatzen duzuela legean bertan, ez? Behin bestelako iritzatzuk ikusita horretan berresten zarete. Bai, guk orain arte lege proiektua dagoen horretan, gabezia batzuk ikusi dizkiogu, eta orain hasiko da, ez? Legebiltzarreko eztabaida, hor badago zuzenketa batzuk egiteko aukera eta bidea, hor badago ibilbide bat, baina oraingoz orain, utxune batzuk ikusten dizkiogu, lauso ikusten dugu, ontzat daukagu, esate baterako ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza bukatzean irtera profil bat izatea, ez? Bai gazteleraz eta bai euskaraz, hau da, bi hizkuntza ofizialetan B2 helburu hori bete behar izatea, baina ez duguna ondo ikusten dugu baita ere, legean bertan jasotzea euskara hizkuntza gutxitua dela, konsiderazio horrek berak ekarri beharko lukelako gero garapenean neurri bereziak behar dituela, baina ikusten duguna da lauso. Hau da, B2 jarriko dugu helburu, baina gure ustez hor beharrezkoa da kanpo ebaluazio mekanismo bat oso ondo zehaztea. Hau da, egiaz eztabaidatzeko legean esaten den hori betetzen ari dela. Eta hori, adibidez, lausoegi ikusten dugu. Badakigu, kanpo ebaluazioarena hezkuntza komunitatean eta ez dela oso gauza popularra eta oso modu delikatu eta egokian egin beharrekoa dela. Baina uste dugu hori ondo landuta egin daitekela eta gainera ezinbestekoa dela nolabait ziurtatzeko euskalduntzeari dagokionez, ez bakarrik euskalduntzeari dagokionez, baizik eta jendarte honetan kohesio sozial horretan indartu, kohesio sozial hori sakondu eta indartu nahi bada, hau da, hizkuntza ofizialetan moldatzen diren gutxienez herritarrak behar ditugu, ezta? Eta orduan hori bermatzeko bideak jartzea ezinbestekoa da, adibidez. Tira bintzat bideo horretan ez hainbat eraiek proposamenak egin dituzue, zuek buru belarri zabiltzate horretan ere, ez hainbat konturen artean eta, esan duzu ere hasieran ez, nola oraindik ere baduen bidea egiteko hezkuntza legeak uste duzu, gai hauei edo, plantatzen dituzun moduan helduko zaiela ez azkenik, ala nolako ikusita batez ere agian politikariek ere eta bidatzen dabiltzatenek agian jarrera aldaketak ere izan dituztela une batetik bestera. Bai, guk galdera ikurrak dezente ditugu ikusita legea aurkeztu orduko, legearen izenpetzaile eta bultzatzaile diren hiru alderdiek, gainera legebiltzarreko hiru alderdi nagusiek, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta PSek, gero ze irakurketa desberdinak egin dituzten, ez? Esate baterako legea
publiko egin eta bigarren minutuan PSek ja eskua altzatu eta ez dela bere legea eta guzti esan du, ez? Edo, bueno, zuzenketa handiak behar dituela, hain zuzen ere hizkuntzaren gaiagatik eta hizkuntza ereduak desegite ote dituen. EAJ segituen ikusi dugu erantzuten ez dela desegiten, ez? Hizkuntzen eredu hori bildu baiezkoan. Guk hor argi dugu kontuan izanik euskara berriro diot, hizkuntza gutxitu bat dela eta kontuan izanik ez bakarrik euskararen bizi berritze prozesurako, baizik eta jendarte honen kohesio sozialerako euskal hizkuntza ofizialak gure gazte guztiek jakiteak ze garrantzia duen eta orain arteko 40 urteko esperientzia ikusita garbi daukagu eredu bakarra beharko lukeela, ez guk euskarazko ikaseredu orokortua esaten dioguna, ezta? Gure proposamena hori da, gaia oso lauso ikusten dugu legean bertan eta harrigarriki legearen hiru sustatzaileak ere ados ezin jarrita, ez honetan. Orduan, pixka bat ikuskizun ea datozen hilabetetan zer gertatzen den. Eta beti ere ekarpena egiteko borondatearekin hizkuntzaren arloan, kontseiluari hor badaude lege honetan beste 11 korapilo, baina kontseiluari bakarrik hizkuntzaren arloan jardutea dagokio eta nolabait euskaraz jabetzea, bermatzea, helburu jarrita eta lelo batekin gutxien duenari, euskara gutxien duenari, gehiago ematea. Ez da bakarrik arauak, ez da bakarrik eskakizunak, baita ere da baliabideak, baita ere dia ibilbide pedagogikoak, gauza asko daude oso ondo pentsatzeko. Premisa horri helduta eta baita ere azaroaren laurako deitu zuen mobilizaziora dei eginda hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gurekin gaur izatearren. Eta horrela iritsi gara albistikaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu saterean daudela eskuragarri, gero arte ondo izan. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Gaurko saioan, efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxebizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxebizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu.
Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Gaurko atalean Beriainera egingo dugu salto eta bertan Inigo Punzelen eskutik Aislanat enpresa ezagutuko dugu. Efizientzia energetikoa bilatuz ekonomia zirkularrean antolatutako egitasmoa. Aislanat duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei ona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2500 metro karratu ditugu lokalak, eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinan fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik. Beraz badauka komponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua. Orduan prozesua oso energia gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin, beraz produktu osoa ekologikoa da, eta gainera ekonomia zirkularrean sartuta. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan, eta makina hauen bitartez eta haizearekin egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta neguan kontrakoa. Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta batez ere dira ezaugarririk nagusienak. Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltokia, saiora.
Gaurkoan efizientzia energetikoaz hitz egingo dugu, baina bereziki zehaztuko dugu etxebizitzaren gaiari lotuta eta horretarako 3 solaskide etorri zaizkigu. Hemen daukagu Zuhaitz Areitio, zu SOM Energia Kooperatibako kide zara. Horia Bazkide eta Bolondresa. Bazkide eta Bolondresa. June San Millan, zu Reaseko kide. Eta langile, bai. Eta langile. Eta Andoni Romeo, Emauseko trapukarien kide. Bai, eta lan egiten dutan edo bultzatzen dut efizientzia energetika bereziki. Bereziki ongi datorkigu gaurko solasaldirako, eta abia puntu bezala, orokorrean, hasiko gara, baino lotura hori azpimarratuz, ez? Efizientzia energetikoa eta etxebizitza. Oinarrizko beharrak dira, eskubide bat dela esaten da, baino berez ezinbestekoak, oinarrizko beharra edozein gizakirentzat. Bai. Bai, alaxe da. Eta, bueno, tamalez trantsizio energetiko honetan jende gero eta gehiagok, ez? Zailtasuna ditu etxeetan beroa eta argindarra izateko eta, bueno, heldu beharreko gai bat. Bai, etxebizitza da eskubide bat, ez? Edo hori dio gure konstituzioa, eta energia oraindik ez da horrela ikusten, ez legalki eta sozialki, bueno, ideia hor dago, zeren inor ulertu aldu nola energia importantea da duintasun bat izateko etxetan, ez? Baina oraindik energia, bai Europan, bai estatu mailan, oraindik ez da eskubide bat bezala ikusten, ez? Orain gudarekin energia askoz gehiago igo dela, eta inor ez dela planteatu, izan behar zen lehen kilobatioak edo lehen gaseko metro kubikoak prezio bat izan behar zuen, minimo hori prezio interbenitua, gazbonbona bezalakoak, eta gero handik gora igotzen, lortzeko jende pobrea izateko minimo hori. Herritar guztiok izan dezagun, ez? Aukera, bai berotzeko eta bai argindarra izateko etxetan, ezinbestekoa da bai. Efizientziaz ari balin bagara, hortaz ariko ginateke, esan nahi dut, efizientziak nola erantzuten dio? Nola ulertu behar dugu efizientzia zentzu horretan? Efizientzia azkenean da kontsumitzen duguna, ez da nolabait kanporatu, ez? Etxeak ez baditugu ondo isolatuta, energia asko kontsumitu genezake, baina kanpora dihoa, alperri galtzen gabiltza. Efizientzia hobetu behar dugu etxe bizitza guztietan, hor datuak daude, Europak dio gaur egun kontsumitzen dugunaren erdia kontsumituko genukela, benetan etxeak ongia isolatuta bagenitu, beraz foku hor jarri behar da. Diru laguntzak energia sortzera joan behar dira, baina etxeak eraikinak isolatzera ere joan beharko lirateke, ez? Hori esan behar nuen, azken finean hitz egiten ari garena da, kaso hontan, energia garbiena, merkeena eta egokiena kontsumitzen ez dela. Noski, etxe bizitzak isolatzeaz ari balin bagara, hitz egiten ari garena baita ere potere adkisitibo potente bat beharrezkoa dela, horrelako erronkei aurre egiteko, diru laguntzak, denei iristen zaizkie, aukerak badaude behar direnak? Aukerak gero eta gehiago egon behar dira, eta Zuhaitzek esan du bezala, hori Europatik ere interesatzen zaio ere, ez? Eta, agian apostu oso importantea eta oso firmea egin behar dena da, oraindik egiteko, ez? Dena den, orain, dirua heltzen ari dira, etxe bizitza pilotara, baina badaude etxe gehiago. Orduan ez dakigu dirua helduko denei edo ez. Horregatik, agian, orain ematen garegi da diru asko, baina ez dakigu helduko den hori edo ez. Orduan, pentsatu behar genuen, den hori aldatzeko etxe bizitza denak, bai estatuan edo bai Europan, isolatzeko. Baldin badute pisua, ordaindu aldute gasto mankomunak eta oso gutxi. Baina asko heldu behar dira, ez? Laguntza horiek edo nora, ez? Hor dago klabe, ez? Andonik eta Junek esaten zuten bezala, batetik, diru laguntzak behar ditugu
herritar guztiontzat, diru laguntzak ez isolatzeko, energia sortzeko baita ere, klabe hori da herritar guzti iristea dirua, eta bestetik diru hori zertarako erabiltzen denez, eta herrialde, Europako herrialde desberdinek gauza desberdinetara zuzen dute. Hemen gehiago gabiltza dirua energia sortzera, energia berriztagarrien bitartez energia sortzera, Italiaren kasuan adibidez, diru kopuru handia jarri dituzte etxebizitzak zaharberritzeko. Orduan, bi klabe hauek dira, energia zertarako, dirua zertarako erabiltzen da, energia sortzeko edo isolatzeko, eta bestetik, herritar guztiek jaso behar dugu diru laguntza hau, ze aberatsak egiten badituzte bakarrik etxeak isolatu, alperrik gabiltza. Azkenan energia herritar guztiok behar dugu, eta klabe hor dago, nori eta zertarako. Eta gero beste gauza bat, eta agian ez dute egiten indarra handia, hitz egin behar dugu jendearekin, jakiteko nola erabili behar dira bere etxeak eta nola egiten da efizientzia. Ohiturarekin lortu daiteki ahorro oso handiak, eta ez dela egiten. Nire gurasoen etxean jarri dute orain, berritu dute etxea, inorez dela joan esateko nola ventilatu behar du etxea, nola ireki behar du leihoak balkoian edo ez, orduan, klaro, ez badugu egiten hori, jendea jarraitzen du bere ohitura zaharrak eta botatzen ari dira dirua kanpora. Orduan, oso importantea da inzidentzia hori egitea. Kontsumo kultura kontsumitzaile potente bat dago, hori aldatu behar dela, zalantzari gabe, ezta? Horrek gizarte osoari eragiten dio, gainera, arrastakan denak eramaten ditu, eta zentzu horretan, lanketa horretan ze planteamendu egiten ari dira gaur egun? Bueno, nik uste dut estatuak duketela hor boterea, erabakiak hartzeako dirua nola bideratzen den, eta esango nuke nire ustez tamalez hemen behin diru gehiago gabiltzela bideratzen energia sortzera, sortu behar dugu, azkenan menpekotasun energetikoa erabatekoa daukagu, baina beste politika batzuk behar ditugu, eta zaharberritzeko diru laguntzak badauden arren, gehiago behar dira, eta batez ere, Andonik zionari lotuta, herritarrak formatu behar ditugu, azaldu behar diegu herritarrei ze aukera dituzten, gutxiago kontsumitzeko, efizientzia hobetzeko, eta abar, Orduan, hor jarri beharko genuke fokoa gehiago nire ustez. Bai, eta nik uste dut ere hori da, kontsumitzailea bezaleak aldundu behar garela, baina beste aldetik ere pentsatu behar dugu ere, enpresak, instituzioak, eta handiak direnak, ez bakarrik gu herritarrak bezala, ere erresponsabilitate oso handia dutela, eta haiei ere eskatu behar ditugula hortaz ere egiten zeren, han ere joaten da ere energia pilo, diru pilo, eta zerbait ere eskatu behar dugu ere. Dena den etxeak jarri behar dugu konjunto orokor bezalakoa, nola isolatu behar dugu, baina baita ere jarri behar dugu teilatuan plaketan. Zergatik nahi dugu parke oso handiak, urrutiak kontsumitzen dugun lekuan? Pues no, gure teilatua jarri behar dugu plakak. Edo adibidez traperoetan orain daukagu Berriozarren gaude. Badakizu ezen bat jarri aldugu, pues 1000 kilovatio teilatuan. Eta han hurbil konsumitzen dira 100 metrotara. Pues exigitzen dute enpresak Iberdrola bezalakoa zentro de transformación bat. Baina nola zentro de transformación bat nola ondoan daude etxeak. Osea, Andonik dionaren aritik, hitz egin dugu igual efizientzia gure kultura, kontsumo kulturak aldatuz eta gutxiago kontsumitu beharraz, baino noski nola kontsumitu garrantzia dauka, lehen azpimarratu duzuzuk ere, eta hor talka bat irudikatzen ari da, ez? Oaintxe bertan ikusi dugun bezala, makroproiektuak lurra akaparatzen dutenak,
dela eolikak, dela fotovoltaikak, eta proiektu txikiak, gure teilatuak edo etxaldeetan egiten ari direnak. Nola elkartopo egiten ari dira bi eredu hauek momentu honetan? Horrek ikusten duguna da, orain arte bezala betikoak, boterea izan duten betikoak, dirua berean ganatu nahi dutela, zeure batik diru asko jartzen dabiltza energia prestagarria sortzeko, kontu da diru hori nola dijoan, eta enpresa handiek daramate diru kopuru handia. Orduan guk bultzatzen duguna, hemen gauden guztiok, da lekuan lekuko energia sortzea. Herritarrak zentruan jartzea, izan autokontsumo bitartez, izan komunitate energetiko bitartez, izan kooperatiba bitartez, gu izatea kontsumitzen dugun energia sortzeko gai, ez? Orduan, Andonik zion bezala, egin behar dituguna da proiektu txikiak, lekuan lekukoak, eta herritarronak. Eta horren bitartez, buru jabetza energetikoa lortzeko aukera izan genezake. Herritarronak, esan duzu, eta herritarrek zer pentsatzen duten ere interesatzen zaigu. Saio honetan, beraz, etenalditxo bat egingo dugu eta kalera aterako gara. Bertan, galdekatuko ditugu, efizientzia energetikoaren gaiari buruz, eta ondoren bueltatuko gara zer esana badagolako, oraindik. Bai, oso ongi isolatua. Ez da beroa bat ere joaten, eta egia esan, ni pixkat gehiago beldurtzen hau beroak, hotzak baino. Hemen Iruñan bizi naizenetik, beti herrian bizi izan naiz, eta orain beroa pasatzen dugu, oso ongi isolatuta dago, ez dugu ia kalefakzioa pizten neguan ere. Ez, pertsonalki, nire azalean sufritu dudana da ez daukala isolamendurik ez. Ez hotzerako, ez berorako. Ez, oraindikan ez. Pentsatu dute egitea, Bai, ezinbestekoa iruditzen zait, beti aurrera egin nahi baldin badugu zentzu horretan eta jendeak kalefakzioan aurreztea nahi badugu, iruditzen zait beharrezkoa dela leiho onak izatea eta isolamendua ona izatea, bai. Bueno, diru laguntzak ondo daude edozer gauzatarako, bai da horretarako berdin asesora jartzeko etxetan, baina diru laguntzanetzako ondo daude, behar dienean, klaro. Ondo, azkenean gastu energetikoa gutxitzeko da fakturan batez ere gaztei da diru asko ez daukaten nahi, niri ondo iruditzen zait. Eta bueltan gara, hemen gure hiru solaskideekin garbi dago, kalean ere gaiak interesa handia duela, azken finean esan dugun bezala, energia ezinbesteko behar bat delako eta asko garestitu delako azken aldi hontan. Ari ginen hitz egiten pixka bat, proiektu horien harreman publiko-pribatuaren artean hor utzi dugu. Bai, nik gainera justu esan nahi nuen, ekonomia solidariotik pentsatzen duguna da energiaren kudeaketa bai publiko izan behar da, baina publiko komunitarioa ere, zeren komunitateak herritarrak asko dugu esateko eta da modu bakarra ere hau dena ondo egiteko, zeren bestela ikusten dugu zer egiten ari diren potereak, kriston autopistak, elektrikoak, eta energia hori osoa joango da ekoizteko eta kontsumitzeko puntu handienetara, eta ez guretzat. Horren aurrean, ze alternatiba proposatzen ditugu? Makroproiektu horiek, enpresa gutxiren esku dauden proiektu jasangaitz horien aurrean? Garbi dago, alde batetik ja daude kooperatibak eta hori da alternatiba bat, kooperatiba txikiagoak dira, baina jende hurbil daude, baina gero udalak egin aldute komerzializadorak. Iruñan izan zuen komerzializadora bat, baina azken legislatura bota du, Barcelonan jarraitzen du, eta dena egin behar dugu. Alde batetik eta beste aldetik. Eta baita ere, oso importantea da, baina beste aldetik, bai enpresak, bai hurbil dauden etxeak, egin behar dugu, edo autokonsumo, edo horrelako zerbait, denok artean egiteko eta kontsumitzeko energia eta denok izateko aktoreak. Helduko diot gaiari eta eramango zaituztet landa eremura, hemen hirian gaude, baina badakizuek geltokin hiriak eta landa eremuak bat egiten zuela. Hain zuzen ere, landa eremua da gure baliabide naturalen eskaintza oparoena eta gure herri txikiek ordezkatzen dutena baita ere, bada, hain zuzen ere, energia hori ekoiztu eta komertzializatzeko gaitasuna. Ba aldago, hola,
proiektu txikietan oinarritutako alternatiba bat landa eremuei begira? Bueno, landa eremuetan proiektu asko daude, dagoeneko. Sakanan Lizarragan mikrosare bat badago, eta Uharten berriki beste proiektu jarri dute, eta ohitura eta kultura asko dago landa eremuetan, mini hidraulikarekin adibidez, biomasa partekatzen da, kultura badago. Orduan, egin behar duguna da, nolabait, egoerari egokitu, gaur egun daukagun beharrei egokitu, eta eredu desberdinak sortu, baina berri diot, herritarrak oinarri dituzten proiektuak bultzatuz. Eta landa eremuak, Nafarroako landa eremuak zorionez, aukera ikaragarri pila bat ditu, biomasa hor dago, ura ere badaukagu, burujabetza hori erreala izan liteke foku hor jarriko bagenu, herritarrei laguntzea. Tira, gogo eta horrekin geldituko gara, ez dago denbora gehiagorako, eskerrik asko etortzeagatik benetan eta zuen ikuspegiak argi pixka bat ematen digun, niri behintzat gauzat garbi gelditu zait, ez? Efizientzia energetikoa zari balin bagara, abia puntua gutxienez energia garbiena eta energia merkeena erabiltzen ez dena. Eta erabili behar den hori nola sortu pentsatzen ari balin bagara, garbi eduki behar duguna da burujabetzaren ikuspegitik herritarrei dagokiela, bai sortzea eta bai kontsumitzea, eta ezin dugula inor bazterrean utzi. Beraz, badakizue, hemen egongo garela beste solasaldi batean, hurrengo geltokian. Kaixo, gaur probestu behar ditugu, pizkat zahar geratu zaizkigun udare batzuk, eta jarriko ditugu koka batean. Koka da, Kataluniako plater bat, tipikoa, osagaiak dira, koka, udarea, egingo duguna ardoarekin, tipula potzatuta, eta gazta urdina. Hasiko gara udarekin. Egin behar duguna da, zuritu udareak, eta egosi ardotan. Gero erditik moztu behar ditugu, gero lautan, bihotza kendu, eta gero berriro moztu, horrela aterako zaiztugu 8 busketa. Orain, lapiko batean botako dugu ura eta ardoa, azukre pizka bat ere bai, eta utziko dugu egosten hori bakarrik 5 minutuz, eta gero ja botako ditugu gure udari pusketak. Beste alde batetik sartuko dugu kokak laberan, horretarako botako diogu tomate pixkat, tomate eta oliba olio pixka bat, eta gatz pixkat ere bai. Eta hau sartuko dugu, pixkat krujiente egon arte, labera, bale? Prest ditugu gure kokak, eta ja falta zaiguna da montatzea koka. Errezeta hau oso erreza da. Behar dugu moztea gazta, moztea ere bai endibia gorri bat baduguna hemen, eta gero ere bai gure udareak. Eta hasiko gara gaztarekin. Hemen dugu ere bai endibia gorri bat, eta egin behar duguna da moztea pusketa txiki batzuk. Eta hasiko gara montatzen. Eta jarriko dugu, lehenengo. Behan, tipula pizkat. Tipula hau, segon da oliokin eta dagatzakin, gorritzen, usten balen baduzu 20 minutuz, hobeto. Pizkate puntu gozo hori hartzeko eta potxatu, lasai. Udarea ere bai. Ardo saltza ere bai, pizkat, botako diogu, ja hartu du pizkate gorputz pizkat, gaztan. Horrelako pusketa batzuk.
Eta orain endibia jarriko diogu gainean ere bai. Perexio pizka bat. Eta oliba olioa eta horrekineko. Pues hemen dakagu, egin dugun errezeta hau, probesteko udare batzuk, pizkaria heldu egin genituen udare batzuk, eta honekin. Gure etxeak energetikoki efizienteak izatea nahi balin badugu, energia efizienteena kontsumitzen ez dena dela ziurtatu behar dugu. Eta horretarako gure etxeen isolamentua eta egiturak birplanteatu behar ditugu. Eta noski, energia efizienteena herritar guztiei iristen zaien energia dela argi eta garbi utzi behar da. Efizientzia energetikoak herritar guztien beharrak asetzeko balio behar duelako. Beraz, badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokirarte. Zazpi urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren eiztari zaharra. Nekatuen lapurra deituko dio. Esaidazu nola lapurtu didazun. Askatu eta utzi dazu azaltzen. Hori bai tanto hori. Pertsonaiak, hurbildu eta ezagutu pertsonaiarik harrigarrienak. Mota guztietako pertsonaiak, jaun Andreak. Benetakoak, hiri honetan harrapaturikoak. Utxira zu pakea! Zurekin dena hasten da. Galdera luze batetik. Galdu ekin nintzen ezin jakin noiz da zergatik.
grisak. Hartu zituen orduan atxak. Astez aste luzatu ziren. Arnasotxak. Urriko haizeak jakinarazi zidan atzetik zekaren hotz brisaz. Azaroan heldu nion zenidan gorrotoari. Zu behintzat jakingo bazenu zergaitik. Zure esanetan gesaduz nere uinak eskuetan deseginaz eguneroko aleginak. Ni ere etengabe denen gisa saiatzen naiz. Zaintzen ametxondoa lehenetzen orain bada babestu nahi dudan zerbait. Zer uste baino lehen oroitzapen gara orain da hemen. Garden diren laino erantzunik ez. Kafeari galdetzea noizbait.
pastaka. Zintzo da libre, jokabiderik gabe, zure esku dago ta ez jarraitu.